Guk amainako ikasleak gara. Gure jolasa da poliziak eta lapurrak. Bi talde osatzen dugu. Bat poliziak eta bat lapurrak. Lapurrak eskutatzen dira eta poliziak 20 zenbatzen dute eta bukatzen dutenean lapurrak bilatzera joan behar dira eta ziarrapatzen dute bateri bere kartzelan ipini behar dute. Gero, lapur bat libratzeko, beste lapur bat txokala eman behar diote. Nuria. Nagore. Gara lapurrak. Gara polizia. Hau kartzela da eta hemen zenbatuko dugu.